Luken autismoa duen mutiko bat da, baina ez hori bakarrik, zaletasun gehiago ere baditu eta hori baino askoz gehiago da. Luken oso mutil maitatua eta etxean segulako bizipoza ekartzen du, hori dio behintzat bere amak. Eta gaur gurekin izango da Nekane Zalbide. Haupa Nekane, arratsaldeon, ongi etorri. Eskerrik asko etortzeagatik. Nekane, esan dugu Luken autismoa duen mutiko bat dela. Aurkeztu diguzu, nor da Luken? Luken da mutil zoragarri bat, azkarra da, jakimina handikoa, hizkuntzak ikaragarri gustatzen zaizkio, eta da oso ume zoriontsua, eta ingurukoei oso zoriontsu egiten gaitu. Ez da, hori bizipoz hori somatu egiten da etxean, ez da? Bai, parre asko egiten dugu berarekin. Hasierara joango gara, Nekane, zuek noiz ohartu zineten Lukenek bazuela zerbait? Bueno, nahiko txikitatik antzematen genuen, zerbait zuela edo behintzet pixkat ezberdine bazala, ez? Oso moitu bezan, oso interes finkoak zeuzken gauzekiko, besteak egiten zutena ez zitzaion gehiegi interesatzen, nahi egozuen bere jokoarekin bakarrik egotea, eta gu daukagu beste alaba bat, zoragarria, Alba, eta adin gutxi dago beraien artean, ez? Eta orduan, konparaketak ez direla egin behar, baina tamalez bai egiten ditugu, ez? Eta ikusten zenun ezberdin ezala. Albak 2 urte gehiago, ez da? Hori da. Eta orduan, ikusten zenun, bestera batekoa zen, ezberdin ezan. Eta medikuengana joango zineten, eta joan zinetenean, zer erantzun jaso zenuten? Hasieran hasi ginen juten, eta pixkat behatzen zuten, eta leku ezberdinetara jo genuen, ez? Eta batzuk esate ziguten oso garbi, igual autismo hitza aipatu zuten hasieratik, beste batzuk ez, eta orduan zu heltzen zea pixkat ez ezkoari, ez? Nahi dezu sinistu, evolutiboa dela, kostatuko zaiola gehiago, baino, ez, joango dela bere garapen normalarekin, eta, ez, pixkat zalantza zegoen zan, garapena pixkat motelagoa zan, edo benetan ja autismoa zan. Esan nahi duzu, errealitatea onartzen askotan kosta egiten zaigula, ez da? Horixe esan nahi nuen, bai. Errealitatea onartzea eta betirako danean eta seme-alaben inguruan denean, gogorra da. Eta noiz sartu zen diagnostiko bezala autismo hitza zuen bizitzan? Autismo hitza ja gure etxean dantzan, 2 urte zeuzkala edo sartu zen. Egia da, entzumen arazoak ere bazituela, eta orduan hizkuntzatzerapena ere bazegoen hor aukera bat izatea ere, eta gero egin zizkioten ebakuntzak, eta zizan hobetu entzuten, da hobetu zun, egia zen, hobetu zela asko, ez? Baino, ez azkenean, autismoaren diagnostikoa iritsi zen, 7 urte dola zukenean, behin betiko ez. Beraz, zuek 7 urte zituenean, bazen egiten diagnostikoa eskuan autismoa du, Lukenek autismoa duela. Hor, beste prozesu batean sartzen zarete, zer gertatzen da hor? Dana zalantzan jartzen hasten zehala, ez? 7 urteetan izan zea ama erabatea, edo guraso, ez? Nire kasuan ama naizelako. Baina berriro zalantzak datoz. Nahi dezu ondo egin, asmatu, zoriontsu izatea, eta etortzen dira zalantza guztiak, hori integrazioa, inklusioa, eskubideak, gauza guztiak etortzen zaizkizu burura, eta ondorena, eta unbartzea gero korapilloa askatzen, galdera guzti horiek banaka erantzuten. Eta Nekane, zuk diozu, dolu moduko bat ere pasa behar dela, ez da? Zer esan nahi duzu horrekin? Dolu badago, asimilatu behar dezunean informazio bat gogorra edo sufriarazten zaituena, guraso bezala, nik behintzet dolu bat pasatu nuen, eta nik uste, orokorrean gurasoekin hitz egiten dezunean, dolu bada, prozesu bada, bere etapak dauzka, eta pixkanaka, hasieran ez ezkoan jartzen zea, gero onartzen jute zea, eta gero ja kaberan, indarra hartzezu, eta goazen aurrera, eta dana ematen dezu. Eta nire ustez garrantzitsua da dolu horren etapak eta momentuak errespetatzea eta ondo egitea. Ez, bakoitzak izango ditu bereak. Hori da. Nola gainditu, hori? Laguntzarekin, errespetuarekin, maitasunarekin, alboan baten bat eukita esaten dana ondo jungo da, hemen egongo gea,
denborarekin, maitasunarekin, umeak ere asko laguntzen du. Umeak erakusten dizu ez dela hain gogorra eta bizitza autismoarekin ere ona dela. Umeak zer erakusten dizu adibidez? Umeak Zertan dana. laguntzen dizu? Umeak laguntzen digu, bere realitatea erakusten digu, bere beharrak, zer nahi duen, zer ez, erakusten digu gauza txikiekin zoriontsu izan daitekela, eta hori oso importantea da, erakusten digu haserre ez egoten, ez zaio gustatzen, sentimentu onak dauzka, orduan, bai. Eta nekane trabak ere izango dira bidean. Traba pilo bat. Bai, pilo bat. Zeren bat amalez ez da gai bat, naiz eta desente aur dauden, ez da gai bat asko hitzeiteana, bueno, gero ez da gehiago aigea, eta gero ez da gehiago, baina bai, trabak bat daude, badagor, hori, bakoitzak azkenean bere bidea hartzen du, eta zu zaude hor zure umetxoarekin, aurrera egin behar dezu, eta bai, traba pilo bat daude. Trabak adibidez, ez dakite, gizartean, eskolan zer moduz adibidez? Eskolan nola joan da eskolatze prozesua? Gure eskolatze prozesua oso ona izan da. Beti hasiera-hasieratik entzun zizkiguten gure kezka, gure zalantzak, galdetu ziguten nola nahi dezuten aurrera eraman, hori oso garrantzitsua da. Bidea elkarrekin aukeratu genuen, eta errespetatuak sentitu gara, bai, guk eskolari eskerra bestik ez dauzkigu emateko, bai. Gu beti esaten dugu, eta Xabier Munibe eta Oin Askoitea DBH-en dagumea, eta guretzako izan dira, Lukenen garapenean gako izan dira. Irakasleak oso garrantzitsuak bide lagun bezala, Oso. eta ikaskideak ere bai. Bai, ikaskideak ere mundialak dira. Gu beti esaten dugu, eta askotan gogorazten diegu guretzako ze importanteak diren, eta ze bereziak diren. Zeren Lukenen bidean izan dira, bide lagun, eta gaur egun oraindik, ostiralean izan ziren, zapatuan izan ziren bere urteak, eta ostiralean sorpresa egin zioten gelakideak, eta oso politia da. Nola dauketen beraiek txikitatik, eta nik uste eta adibide badala horregatik, ez? Umea integratuta egonda, normalitasun guztiarekin, eta orduan beraiek Lukenek egiten dituen gauzak, behar gauzke estereotipia, gauzke kolaliak diela hizkuntzaren olako errepikapenak, baina beraientzako normala da. Beraiek horrela ezagutu dute, horrela onartzen dute eta horrela maite dute. Hori da. 14 urte egin zituen ostiralean? Larun batean, bai. Barkatu, larun batean. Ez sorpresa prestatu zioten, guri horrelako gauzak asko gustatzen zaizkigu. Oso politia izan zen. Asko egiten dizkiote, sorpresak, bai, asko maite dute. Ostiralean bere laguntzaile batekin konpintxatu zian, eta orduan eskolara sartu zanean, laguntzaileak nintzen entretenitu bezala, eta hau, baina nik beti bidea huiten dut, errutinatik atatzen bazu, baina hau ze izango, eta orduan atea irikizunean, jarri zian danak txaloka irakaslearekin batea, eta rekonozitzen iten duen esfortzua ez, beraiekin batea doteko, gehi bere urteak zirela, eta opariak eman zizkioten, opariak irikizituen, eta oso politie. Nekane, konfinamendua guretzat etzen erraza izan orokorrean, eta zuentzat zailagoa, oraindik, ezta? Musukoa, neurriak, nola bizi izan zenuten hori? Etxean egon beharra? Bai, konfinamentua gorra izan zen alde batetik, bidean egiten ari zinen lana erabat eten zalako, eta lan hori eten zan, baina ez da rekuperatzen, esan nahi, ume hauen lana da egunero, logopedak, terapia, gauza horiek eten egin ziren, eta hori kalte bada, nahiko handile. Eta gero bestetik, behaien errealitatea erabat aldatzen da. Eta, klaro, urteak eramaten dizkie ikastea, rutina horiek, eta ez, behaien bizitza eta beraien egunerokotasunean kokatzea, eta derrepente olako etena, izan zan desente fuertea. Eta gero egunerokotasunean, baimena eduki genuen, egunean ordu bat edo irtetzeko kalea, baina beste egun guztia etxean pasatzen genuen, beste bezala. Goizean eskolako lanak egiten genituen, arratsaldean kirol pixkat, hor ikusten da, etxeko terrazan eta... Erki? Eta gero pasira bat egiten genuen, baina pasira hori ere borrukatu eta aldarrikatu egin behar izan genuen, ez? Eta beti gauzak eskatzen da aldarrikatzen, baina holaxe. Eta autismoa gertutik ezagutzen ez dugunok, asmatzen dugu ondo jokatzen autismoa duen pertsona batekin, hizketan, elkarrizketa bat izaten,
Bai, orokorrean, bai. Nik usten dut, Lukenen kasuan, gero, esan behar da ere, autismoa pertsona aina ezberdin daudela, esan danak ezberdin ediela behaien artean bai, ez? Daukete ezaugarri bat, autismoa dutela, baina gero bakoitza mundu badagu bezalaxe. Baina gure kasuan, Lukeni hurbiltzen bazea, maitasunekin, bete gustoko zozeiten balin badiozu, gusto hartzen du. Nik uste dut orokorrean oso errespetatua sentitu naiz. Eta ez danen eman errespetu hori igual izan da, ez jakintasunagatik, ez? Bai, orokorrean nik uste ez baietz. Zein da zuk gaur zabaldu nahi duzun mezua? Danok eskubide berdina dauzkeula. Danok mundu hontan jaio gehala, eta gauzei aurre egiteko eskubide berdina daukeula. Eta hori lortu behar deula. Eta hori, bai. Mundu berean bizi garela, eta bide berean ere joan gaitezkela, ez da? Hori da. Aniztasunean sinisten dut asko. Inklusioa, lehen, Maitanek esan digun bezala oso ondo esplikatu dugu, Bai, integrazioa eta inklusioen arteko desberdintasun hori.